Zoriontsuak altzarete mugaz bestaldeko biztaleak kausitzen alduztue baitasunik. Zinizki da webgune bat, non kargatu ditugun 350 hitz inguruko oinarrizko hiztegitxo bat euskaratik sortu zana eta eraman duguna 43 hizkuntzatara. Ala hemen bezala mutu aldiraute telefonuak bihotzmor. Izkimizkik eitzen dabena da moten dago aukera 43 hizkuntza horretatik 2 aukeratzeko eta eren arteko kombinazioaz emoten dago hiztegitxo bat dina lau batian enmaketatuta eta inprimatzeko prest. Izkimizki sortu da, dator topaguneak sortu zeban eta kudeatzen daben beste egitasmo batetik, auzoko izeneko egitasmo bat, non helburua da euskaratik urrun bizi diren herritarrak euskarara hurbiltzea harremanen bitartez. Euskal Herrian gaur egun 100 hizkuntza baino gehiago hitz egiten dira, eta auzokoren helburua euskaratik urrun daudenak euskarara hurbiltzea izaten oinarrian badauka besteekiko aitortza bat baita. Zergatik, euskarara hurbiltzen denak nolabaiteko aitortza bat egiten du gurearekiko. Orduan aitortza hori bi zuzenbidetan izan behar zala sinisten dugu eta guk Euskal Herrian hitz egiten diren beste hizkuntzeri be aitortza bat erakutsi nahi diegu. Hasi ginen sortzen hiztegitxoak, oinarrizko hiztegitxoak euskaratik, lehenengo hiztegia izan zen Wolofera, Senegaldar mordo bat bizi diren herri batean egin genuen lehenengo hiztegitxoak eta lehenengo hiztegia Wolofez izan zen, gero Zererra. Hasi ginen jasotzen Euskal Herrian gure herrietan hitz egiten diren hizkuntzak hiztegitxo berdina sortuz, oinarrizko hitz berdinak hiztegi guztietan, eta fitxatzen ginu zen beste hizkuntzatako hiztunak entxufau lanerako eta kontatu pixka bat zertan gabizen eta hiztegia egiten jartzen ginu zen. Hiztegian jasotzen diren hitzak dira 350 hitz inguru dira eta dira ez erreztakien norbaitek hizkuntza batera lehen pausoak emateko behar dituen lehen hitzak, agurrak, asteko egunak, zenbakiak, hilabeteak, familiakideak, oinarrizko gehien erabiltzen diren aditzak, oinarrizko esalditxoren bat edo beste baita. Lehenengo aldiz hizkuntza batera hurbiltzean ikasten diren lehen hitz horiek jasotzen dira hiztegitan. Lehenengo hiztegitxoa guk euskaratik beste hizkuntza batzutara egin zen eta horrekin primatu ditugu auzoko egitasmoan dalako nolabait oinarrizko material bat, lehenengo hitzak esaten hasteko eta beraien hizkuntzatik zuzenean euskarara poltsikoan sartu ahal izateko hiztegitxoak. Eta horrekin primatu ditugu formato batean, dina 3 batean, eta hori ez da etxean inprimagarria. Zintzilikatuta daude auzokoko webgunean, baina sartu behar dira USB batean, inprenta batera joan, eta pentsau ginuan eskuragarriago jartzea. Orduan maketatu ditugu dina 4an, etxean inprimatu ahal izateko. Eskuragarri izan deixen guztientzat edo behintzat ordenagailu bat eta impresora bat daukenentzat. Webgunea oso simplea da, sartu eta topo egiten duzu, lehenengo horrian topo egiten duzu, horri bakarra dauka, eta topo egiten duzu bi kuadrotxokin, non aukeratzen dituzun bi hizkuntzak, kombinatu nahi diren bi hizkuntzak, eta fletxa berdean klik eginez, 20 segundu inguru tardatzen du kargatzen, eta ematen du hiztegia. Asko altzarete muaz bestaldeko erresumao.
izkimizki webguneak berak ematen du aukera guk lehenengo euskaraz eta euskararako sortutako hiztegi horiek beste hizkuntza guztietan sortzeko. Guk lehenengo hiztegiak inprimatu ditugun hiztegiak eta guk hemen erabiltzen ditugun hiztegiak gure auzoko programa hontan euskaratik beste hizkuntza batzutara dira. Baina, sekulako datu basiakin bilau ginean eta ikusi ginean datu base horrek ematen zabala aukera guk zaukagun hori beste hizkuntza guztiei ere eskaintzeko. Orduan, izkimizkik egiten duena da, zuk aukeratzen dituzu, eginda dauden 43 hizkuntza horietatik 2 eta 2 horien arteko kombinazioa ematen du. Onura, ez dakit, hor daude Quechua, Aimara, Suahiliera, hizkuntza gutxiagotu mordo bat badaude eta horiek ematen die aukera hizkuntza horretako hiztunei eren herrira doan edon horri ongi etorria beraien hizkuntzan egin ahal izateko eta zubi hizkuntzak alde batera utzi ahal izateko. Hiztegi guztiak, lehen esan bezala, hiztunak beraiek egin dute. Parte hartze itzela egonda, jaso ditugu, webgunean daude jasota 43 hizkuntza. Baina baditugu beste hainbat jasota, igoko ditugunak. Eta zailtasunik ez, egia esan, nahiko sorpresa izan da, lan borondosean oinarritutako proiektu bat izan da azkenean, hiztunei beraiei kontatu zertan gabiltzan eta eren lankidetza eskatu eta inork ez digu ezetzik eman. Kasu guztietan inongo arazo gabe denak borondatez eta gogoz egin dute lana bai. Ikusi dutelako beraientzat ekarriko dakarren onura baita, ez? Helburua da ahalik eta hizkuntza gehien jasotzea. Webgunean momentuan esan bezala 43 hizkuntza dauzkagu eta Euskal Herrian badira 100 hizkuntza baino gehiago. Orduan helburutariko bat 100 hizkuntza edo 100 eta piku hizkuntza horiek guztiak jasotzea. Orduan ahalik eta hizkuntza gehien jasotzea. Eta gero garapenerako bideak ere aztertzen ari gara eta momentuan daukagun oinarrizko hiztegitxo hori sortu nahi dugu limitatuta gaude maketazioagatik 350 hitz sartzera hiztegitxo bakoitzean eta orduan orain daukagun helburua izango da beste 350 hitz sortako hiztegitxoak sortzea gaika. Erosketak egiteko hiztegitxoa, eskolarako hiztegitxoa, gaika sortzea dina lau batean sartuko diren 350 hitzeko hiztegitxoak.